Pagazarekin elkartu gara gaur. Lehenik eta behin, eskerrik asko Burubioko ateak zabaltzeagatik eta aukera hau eskaintzagatik Aiaraldea komunikabideari, zuen kantak bai zuzenean entzun eta ikusi ahal izateko, batez ere. Gustu dut hau dela, gisa honetako zuen lehenengo elkarrizketa. Badakit irratian egon zarela, elkarrizketaren bat beste egin duzuela, baina ez dakit aurrerako parafernaliarekin egin duzuen besterik, imaginatzen dut agian urduri zaudetela. Egingo dugu. Lehenik eta behin, gaur lau abestiz osatutako tracklist bat aurkeztuko diguzu hemen. Zer da apur bat entzun eta ikusi halko dugun hori? Azaroan aurkeztu genuen ikusi EP osatzen duten lau kantak joko ditugu. Eta, zuzenan joko ditugu, hiru batera, hemen, gure gotorlekuan, Burubion. Eta horretarako etorri gara, eta, haber zer irutzen zaien. Azaroan aurkeztu zenuten zuen lehenengo EP hori, 2025ko martxoan okerrez banago ere eman zenuten aditzera bai taldea, eta bai, lehenengo abestia bai. 2025 bada nolabaiteko jaiotza urte hori, baina okerrez banago not taldearen historia luzeagoa da, Hemeneko basulan gordeta denbora gehiago eman duzu. Kontatzen bai gozue pizkat nola elkartu zineten zuek hirurak? Izan zen pizkat gauza natural bat, Nik aspaldi neukan buruan Pagazarekin berriro jotzea, hori zen muga bat. Eta bangainatu nuen, hasiera batean. Eta gero behin Pagaza engainatuta, egotxoren bila joan ginen, eta baiozko amazigun, eta ben gaude. Nola gogoratzi dituzue besteak, hasiera horiek, edo taldearen sorrera momentu horiek? Zateko uste dut, 2021ean edo izan zen, Telegram talde bat sortu zuen Urruk, eta zen zuekin jo nahi dut, eta hala batu ginen hemen, Burubion, beti izan dugu hori berak izan duen gotorlekua, eta hemen egon gara entzaiatzen, gure buruak aurkeztu ezean, eta gero, azkenean, hori 2025ean, urtarrian edo esan genuen, zerbait egin barko dugu, eta Amurreko gaztetxean egin genuen lehen kontzertua, apiriako 30. Justo San Joseko jaietan. Bai, apiriako 30, eta azkenengo momentuan presaka, baina, orain ondo. Imaginatzen dut, 2021ean sortu zen talde hori, hainbeste denboraz hemen barruan egon ostean, zuek elkartzearen arrazoi da gehiago, imaginatzen dut, musikari denbora bat eskaintzeko, mimo zuentzako batez ere, imaginatzen dut hori izango zela abiapuntua. Hasiera batean gure asmoa zen, astero elkarrekin orduak pasatzea jotzen. Inongo mugarik gabe, edo inongo, gure asmoa zen lokalean egotea, eta hirurok elkarrekin denbora pasatzea, musika eginez. Ez geneukan ideiarik kontzertuak emateko, EP bat ateratzeko, guzti hori, denborak igaro gala, horrela ateratzen joan da, eta gauza asko gertatu dira. Adibidez, esan beharra dago, gure lehenengo izena Rot zela, eta orain not gara, eta hainbeste gauza pasatu dira urte horietan, Zein da apur bat, not izenaren historia hori, zergatik erabaki zenuten hasieran beste izen hori jartzea, zergatik aldatu zenuten, esan nahiren bat baldin badauka atzetik, igual galdera zaila da, Roten hasierako esan nahia zen, Rot hizkuntza batzuetan esan du erroa, edo, esan nahi du, baina beste batzuetan ere erdoildua. Orduan horrelako bikoizketa, baina izena hartuta zegoen. Eta letra bat aldo genuen, eta listo. Notek ez dauka orduan bigarren... Ez. Hiru gara, hiru letra nahi genituen, o tatxatu hori gustoko genuen, eta aurrera. Bai bilakatu da nola baitez, o tatxatu hori taldearen ikur, hain zuzen ere, zuen logoa ere bada, not taldearen erdiko hori. Lehenengo EP honekin bai taldea jendaurrean aurkezteaz aparte, iruditegi bat ere landu duzue, gainera gertuko beste artista batzuen laguntzarekin, okerrez banago.
Bai, hori argi geneukan, ez? Ba, lagunez osatutako lantalde bat daia eruera. Naiz eta hiru izan hemen, ba, beste 3 pertsona egon dira oso presente proiektu honetan. Asier Ibarlu teknikari bezala, Endika Diaz García eta bere argazkiak eta hori. Berak zeukan bilduma hori aurkeztu zigunean, ba, oso gustuko genuen, bez, pixkat. Zelan ikusten diren irudi horietan, ba, zelan demura oso azkar dijoala eta guk igual nahi dugula mantxoago jun, ez? Eta gero 3. lankidea da Gaizka Muñoz Etxebarria, Lubaki Grafik Estudioko diseinatzailea, aspaldiko laguna ere. Eta bueno, ba 6 pertsonak edo osatzen du gutxi gora bera lantalde hau. Holtza gainekoak eta holtza azpian dauden horiek bai. Zertaz hitz egiten du Notek, ez dakit zerbaiti abesten dion, ez? Zerbaiti abesten dio zuzuk. Ez diote seria abesten, bueno, ez diogu seria abesten. Osea, letra bakoitzaren esanaia bakoitzarena da. Norbaitek zerbait ulertu dezake, beste pertsona batek beste gauza bat. Guk zerbait esan nahi dugu, agian ez da azalean ikusten, baina ora azpian badago zerbait, baina bueno, bakoitzak bere interpretazio hartu dezala. Osea, badauden mezu argiagoak, beste batzuk ezkutuagoak, baina bueno, bakoitzak bere idei hartu dezala. Zaki zerbait nahi duzuen gaineratu? Ez, pues azkenean letren eta taldearen isla bezala hartu nahi dugu, pues eta 2021 batean sortu ginela eta 25 arte ez dugula esera aurkeztu, izan da, pues gizarteak daukan errutinatik atera nahi genuela, ez? Azkar bizitzaren errutinatik, dena orainean nahi dugula beti, oso azkar, mezu batez baldin baduzu erantzuten momentuan, pues, badirudi kanpoan zaudela, hortik kanpo atera nahi genuen, eta hori saiatu gara egiten abestiekin ere. Eta abestietaz ari garela, zeintzuk dira Noten eta zuen influentzia nagusiak, edo nondik edaten duzue, dakit? Pues guztiok gara Gorka Urbizu zaleak. Eta, baina horretaz aparte gero, pues, The Queens of Stone Age, edo, pues, ahotsetan ere, jende askok esan digu, Jon Basaguren Izaki Gardenakeko Jon Basaguren antza izan dezakela, abesteko era, edo melodiek, bai, Euskal Herriko talde eta zein kanpoko talde etatik hartu dugu, edo saiatu gara hartzen, baina nortasun propioa daukagula uste dut. Ez dakit zareten musika, estilo zehatz eta enkorsetatuan katalogatzearen aldekoak, edo... Nik uste etiketena dagoela, ja, boskat, ez dakit. Guk egiten dugu rock musika edo ez dakit zen esan, azkenean, ukitu poperoak ditugu kanta batzuetan, beste batzuetan metalarantz edo juten gara, ez epe honetan, baina, etorriko diren kantuetan igual nabariagoa da, baina berez, hori, musika, guk sentitzen duguna momentuan, ez dugu lan etiketarik eta... Zuzenekoak ere aipatu dituzue lehen, bereziki Amurrioko gaztetxean jotako lehenengo kontzertu hori, nola gogoratzen duzue taula gainera, ni zuzenean ikusi zintuztedan, eta esan behar dut urduri zeundetela. Jo, nahiko txo, ni aspaldi ez nituela nabaritzen nolako ez dakit, sentsazioak, ez? Atera ginen super urduri, ni dardarka eta guzti, ez dakit, genukan zeo zer barruan atera bar genuela, eta ez dakit, bigarren edo hirugarren kantan edo, eta izan zenko, ja, proiektu hau jaio da, nolabait, ja, eta ja aurrera goaz, eta gero, pizkana, disfrutatzen hasi ginen, eta nik uste dut bukaeran, kontxoren bukaeran neko, inkluso gustora egon ginen, gero. Ez que, nire kasuan adibidez denbora asko neraman zuzenean jo gabe. Igual, 10 urte o 11 urte. Five Corners talde mitiko gura gutxi genuenetik, eta hori, eske sentsazio berriak ziren, guztiz. Zure lehenengo aldia bezala. Eta hirurontzat ere, elkarrekin gure lehenengo aldia zen. Eta orduan horrek, Kontzertu eta aparte ere, Durangoko azokan izan zarete
Aurten, ez da kontzertu bat, baina, bueno, agian ematen du zuzenekoek ematen duten bertigo berdina, nola baloratzen duzue esperientzia Durangoko azokan? Ba, oso polita. Ez genuen aukerarik izan ahotsenean aurkezteko, hori penarekin gelet. Eta ez dakigu zergatik. Bueno, Arabakoak izan da. bueno, gubota genuen hor jotzeko, eta bueno, ez ginen aukeratuak izan. Eta bueno, baina bueno, bestela ba oso gustora musika zuzenean estanean egon ginen, beste 50 talderekin batera, eta bueno, baloratu genuen bertan egoteko, ba hori, ba gu bezalako taldeekin egituten lanagatik, eta bueno, ba egia esan, bale batzuk saldu genituen, eta bueno, eta gustora jendea gerturatu zen gure diskagatik galdetzen, beste talde batzuen narengatik ere, eta orokorrean nahiko esperientzia polita. Zuen ikonoak izan zenituzten inguruan, okerrez banago. Bai, ba gu nahiko fan garen Anari abeslaria izan genuen justo alboko estanean, eta bueno, ja gure txanda bukatu zenan ba hurbildu ginen eta oparitu genion diskat eta komentatu genion nola ba bere kanta bat egiten dugun zuzenean. Eta pizkat lan gelditu zen, osea, zuek 60 egite duzuen nire kanta bat zuzenean. Kuriosoa, hori izan zen bere komentarioa, ez? Eta laster, gonbidatzen dugu zuzenekoren batera edo haber animatzen dan. Ikustera eta albada bestera. Dela hostia izango litzateke. Oso ondo, eta ez dakit, bueno, Durangoko azokako esperientzia ikusita, kontzertuetako giroa ikusita, bueno, inguruan somatu duzuena ikusita, nola baloratzen duzue Not bandaren lehenengo urte honetan, ba jasotako harrera, ez, publikoaren gandik, ez dakit. Bueno, nik uste jaso ditu feedback ezberdinak izan dira nahiko positiboak. Orokorrean, ba, adibidez, ba, Urduñako musikari ezberdinak etorri zaizkigu, bueno, zoriontzen, ez? Eta bueno, lagunak eta familiakoak bai, eta gustatu zaie, eta bueno, kanpoko jendea ba igual beste gauza bat espero zuen. Eta bueno, ba diska entzun da, ba begaizan gustatu zaie gehienei, batzuek esan digute, ba, jo, nik hemen egingo nuke ez dakiz zer. Ba bueno, apuntatu ditugu hori, gomendio guztiak eta igual urrengo EPari begira, edo Nadalakoari begira, ba beste ukitu bat edo. Zeintzuk dira etorkizunerako asmoak? Ze jakin badakit hasieran, ez? Abesti gehiago grabatzeko intentzio ere bazen dutela. Imaginatzen dut sukaldatuta egongo direla edo sukaldatzear egongo direla kanta berriak. Bai, badaude baditugu, orain gure artean adostu behar dugu asko kostatzen zaigun gauza dela. Datak finkatzea eta norekin egitea, noiz, bueno, nola, oza, abestiak baditugu, abestiak grabatzeko grina badaukagu ere, abestiak nik uste beste 6-7 baditugula, baina hori, pues, mugak jarri behar dizkiogu gure buruari, eta pues, hori isladatu grabazio batean. Baina 2026an not gehiago egongo da, ez? Noski, bai. Zalantzarik gabe, bai. Egongo da. Grabaketa seguru, gero ez dakigu 26an edo 27an aterako den, nik uste 26an, ez? Eta gero kontzertuak baita ere, baina, bueno, nahiko zail dago ere kontzertuak lotzeko bezalako talde batentzat, hemendik kanpo, Aiaraldeatik kanpo, eskualdetik kanpo, jende ezagunetik kanpo lortzeko aukera nik uste pues, zail dagoela. Ez, apur bat, Hor pintzelada batzuk ematearen nola ikustu duzu apur bat, eszena musikala, bueno, panorama kulturala, oroar, eta honek dituen aukerak eta eskaintzak. Ba, justo gauden lekuan iretzako izan dela Aiaraldeako kulturaren oinarri handi bat. Ba, hemen gaude, ezin dugu kontzerturik egin, ezin dugu kontzertu eta ez disfrutatu hemen, eta ba, pena handia da. Azkenean, Burubio Kultura Elkarteak urtetan egindako lana ba, pixka desakarrontzira botatzea bezala izan zen itxiera edo, bueno, kontzertuak ez egiteko debeku hori jaso genuenean hemen.
Eta bueno, bagia esan, igual ez dakit nik aspaldi Laudioko taberna desberdinetan jo izan dut, Orduñako taberna desberdinetan, Amurrikoetan, eta horrein pixka bat igual mugatuagoa dago. Eta gero, nik ere ulertzen dut denborak, musika kontsumitziko aldatu dela pila bat. Horren gertatzen diren kontzertu erraldoi hoien joera brutala dago, baina gero, ni beti pena ematen dit, gero igual jotzen duela ez dakize talde edo non, eta azkena dozena baldagun, egoten gara 20 bat, eta pena bada ez. Gu horrako gauza erraldoi batera ez gara llegatuko inoiz, baina nik animatuko nuke jendea, hori. Sonaldean edo ikusten badutetar, nahaten jotzen duela talde bat eta musika gustoko dutela, hurbildu zaitezte eta entzunkara kanta pare bat edo hiru, eta hori, eta animatu eta gelditu, eta igual azkenean talde hori, ez, Laudion gertatu zen, ez dakize talde mitiko, ez, josuen aspaldi zeitzuk izan ziren, estatu batuetakoak, ez dugu horatzen hori, ze talde izan zen. Green Day josuen pare batetan, no? Eta eskuaten josuera, ez, hori dela urte pila bat, eta baitu nola llegatu diren, igual justo momentu horretan, segurazki Laudioko jendeak zen goza zeitzuk dira hauek, ez. Eta orduan, hori, bukatzen den makro kontzertuen aro berri hau, eta voltatzen garen olako saletako kontzertuetara, ez? Nik uste estena asko pilo bat aldatu dela. Adibidez, pasaren egunean ikusi nuen Eraso musika taldeak, Berenean Tolosan egin zuen bere azkenengo kontzertua, 25 urte gero uste dut, eta elkarrizketa bat ikusten esaten zuten beraiek erabaki dutela musika usta ere, eszena honetan ez direlako gustora sentitzen. Berbada izan gaitezke dinosaurioak edo beste garai batetako pertsonak, hori urruk esan duen bezala, musika kontsumitzeko era askoldatu da, makrofestibalak pilo bat bultzatzen direlako instituzioetatik eta jende pilo batekin bertitzen duelako bertan, baina nik uste dut galtzen ari dela, espazio txikiak galtzen ari dira, pilo bat, tabernak, Burubio bezalako lekuak, ez dakit gaztetxeak, gaztetxetan lehen kriston estena zegoen, eta orain Arrasate edo Sorkuntza Faktoria dagoela Zorrozan da hori, ez? Baina hori ja dira ia areto handiak. Edo ez, Antxokia edo Jimillas bezalako aretoak ez, baina handiak dira eta gauza sumeagoak ez dira batere bultzatzen. Eta hori, hemendik egin albaldin badugu Karpen hori. Ez dakit besteri egin nahi duzuen gehitu, ez? Apur bat mezu honekin, ez? Panoramaren zerbait positiboarekin bukatzearren. Azkenan ikusi egin da, Aiaraldean dagoen estena musikala, kulturala eta musikala oso oparoa izan da, badaude arrakasta izan duten taldeak, maketalaiaketan abidez bark taldeak horrezko bigarren postu hori lortu zuela, baina badago eskualde txiki bat gara, baina gure abesteak entzute egiten dira. Orduan, mezu hori positiboa da, naiz eta txikiak izan eta aukerak oso txikiak izaten ditugun, zirrikituetatik sartu egiten gara eta entzuten gaituzte. Mila esker hirukote eta utziko zaituztegu orain hobekien egiten duzuen horretan, instrumentuak eskutan eta musika jotzen eta ea zer duzuen guri erakusteko. Mila esker zuei aukeragatik. Betiko arlau zauriak ditute txera bidean da pauso motela asko pentsatuz erortzen naiz lurrera ta berriro astera
date joka. Gauza bakarra daukat buruan, beste egun bat igaro dela. Begiak aurrez aurre, luzaro ez bada ere, ikusi nahi nituzke. Hilabetean behin, mahai batez banatuak, heltzen zaizkit zure hitzak. Beste aldetik entzuten zure taupadak. Aprobetxa ditzagun ditugun minutuak, hartu eskua, ez du lotua, urtu egin da, izotza zena. Begiak aurrez aurre, luzaro ez bada ere, gaur ikusi ditzaket, baina momentu zarren lagundu gogoratzen, etxera begiak aurrez aurre, luzaro ez bada ere, baina momentu zarren lagundu gogoratzen. Grisetan oldartuta, ustelean bueltaka, lurrina izaten da, haientzat honen tiratxa. Hondamenen aroan, lau paretetan libre, taura hasten denean, dantzatzeko ohitura dute. Lepoak ez dut
nahiago itzala, ta zure arazoa zein da. Ez usteko hitzak aukera itxuan, ez bada urrea ezina da. Ilargia hala ere ikusi daiteke, begi zapalekin erdi itxikape. Erdeinatu dela, imperfektu denak, atzi izan baita, lorea urrena, hitzez ase duzu, pintzela gortua, aurrean daukazu, nize zuria. Zuria. Noiz behin